Errutina jasaio Eko bizitza bakarra Da ez etxi Nekatua gaudelako Betiko modu Namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan ez dele Kuatea Bondala gala Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikan persaiora. Gaurkoan Kukubarri Gran Volumen enpresarekin geratuak gara. Enekorekin, berarekin hitz egin diezagun zer nola egiten dituen Euskal Herriko furgonetarik politenak. Goazen ezagutzera. Bai, Hau, Pieneko, zer jode? Zemuz, bat egon. Ongi. Hemen txe. Bueno, non gaude? Kukubarrin gaude, Kukubarri Gran Volumen enpresa dau. Eta bueno, hemen txe furgonetak kanperizatzen ditugu. Eta hemen txe, al pie de la letra, egunero egurrian. Oso, ongi, bino ez edo zein modura, ez? Ez, ditugu Gran Volumenak. Hori da, furgoneta industrialak. Hori da, furgonetak, repartoak ebitzen dira furgonetak eta rollo entaukak. Furgoneta txikiak ez ditugu egiten, ze ja enpresa desente daude egiten dituna furgoneta txikiak. Eta bueno, ni espezializatzen naiz furgoneta handiak egiten, Gran Volumenak. Gauza gutxi, bino gauzak ongi egin. Albalin badego ondo egiten, saiatutea gaitu. Aitzongi. Oazen ikustera, zelan itezen prozesu guztia? Venga, oazen. Bale, hori nik egiten dutena da, bezeroakin esitzen naiz hemen, eta bueno, ordenagailuan iberitu dugu bezero bakoitzak zer montatzeko asmoa daukan, eta bueno, listaua hemen izaten dugu, eta bueno, listauan arabera eskatzen dugu gauzak. Eta orduan bezeroak etortzen da, batzutan elkartzen du bezeroak bere furgoneta, bigarren eskukoa edo, eta ez baldin badauka, gu lortzen dezakegu furgoneta berri bat. Fiateko konzesionario ofizio batekin egiten dugu lana, eta haien bitartez atatzen dugu furgoneta berriak. Garestiago atatzen da, dena berria osten ari zera, baina guri printzipioz berdintzaigu furgoneta berriakin egon edo bigarren eskuko batekin egon. Eta berri bat erostekotan, hau izango litzateke, furgoneta batek daraman guzti. Hori, hemen daude esaten da bezala, hasta el último tornillo. Eta hemen daukagu dena apuntauta, eta bueno, bezeruak ja, ematen digunean bere adostasuna, benganeko zurekin egingo dugu furgoneta, horren egiten duguna da, beraiek furgoneta ekarri baino lehenago, ni zuri prezioa pasatzen dut nahin, eta prezio hori da gaur egungo prezioa, baina guk oraintxe bertan daukagu urte beta pikuko lista espera daukagu. Orduan, ze egiten dugu prezio horrek mantentzea aldera, orain ordaintzen dugu kantidade horren parte bat, materiala guk eukitzeko, estokatzen dugu. Azkenean ere suposatzen dut horren besteko epearekin. Claro, eske prezioak aldatzen dira, eta jetxi ez dira egiten, beti egiten dira, generalean. Orduan egiten duguna da, hori, akzesorio guztik, motatzen dian gauz guztik gehienak eskatu, hemen atzean daukagu almazena, eta almazenean estokatzen ditugu. Eta ja, iristen denean gutxi horrela zuren fetxa, furgoneta hartzeko, pasamendikan, pareja... Fetxa heldua ala, orduan itezu bigarren prozesuen bigarren partea. Eta horre egiten dugu pixkat eguneratzen gara, porque igual pasadia igual lau edo bostila bete, pentsa gu gaudela urte beteko plazoakin. Orduan, kalo, eguneratzeko hori behar dugu pixkat, gehien bat, ponernos al día, esaten bezala. Orduan gero hemen behiratzen dugu dena, eta orduan bai hasten gehala furgoneta montatzen. Furgoneta ikasten digute, eta oain tailerra geisten geha, eta ikusten dugu negali mazun egiten. Oso, ongi, gozan horretara. Txungaberik ez dakeri Bueno, Neko, dagoeneko lantegian gaude, eta nondik dator Kukubarri Gran Volumen proiektua o enpresa? Proiektu honi hasi nintzen ondolegoa 7 urte, hola gutxi gara bela, eta honi olena hori hon bizin izan. Eta hoxe, nik tailer mekaniko baten ditu lana, tornero ibitzen izan, eta beti gustatzen zait furgoneta rollo hau, eta alokatu nuen furgoneta bat, biziketako proba batea juteko. Apustu bat inun lagun batekin, nire futbolen ibitzen izan, da, ez biziketa futbola utzi eta hasi biziketan ibitzen, ez egin kebro antau eso, proba hori eta da, bueno, harako joateko asmoa sartu diteiten, da, venga, saiatuko naiz, prestatuko proba hori, eta nik enun inoiz egin eskanperra eta zezerre. Eta alokatu nuen Kalifornia bat, eta gustatu zaitan pide bat. Eta horren gantxan nintzen furgonetetara, eta biziketara, horra hasi nintzen, eta orduan egon nintzen 2 urte, urte eta piku, konpaginatzen nire tailerreko lanak eta furgoneta montatzen, horion lokal baten alokauta eta hori. Eta bueno, azkenean ja ikusi nuen, ondo atatzen zian gauzak. Egiten nuen jende ezaguna eta enkargu txikiak eta horrako txorradak. Osa, aurrenik zure furgoneta sortu zen duen, da gero... Hori da, nire furgoneta egin nuen aurrena zen, hau, se me da bien, ulertzen. Eta hasi nintzen gero, mitiko lagun bati, etzeon garaiantan, sare sozialak gaur egun bezalako egunera uta, orduan. Gero, honek egingo izu, eta hola hasi nintzen,
Eta ja, erabaki nun, gran volumen handia, porque nik ekarri nun Alemanetikan Biano Marco Polo bat ekarri nun, baina tetxo elebableakin, parkinetan ezintzen nun lo egin, porque marau batzu daude eta orduan hori saldu nun eta gran volumen bat eusin nun. Eta furgoneta gran volumenak horretik handia horrelako egiten du horrelakoak. Eta zer dela eta bakarrik erabakizu? Ba, izan zen kasualidad, pixkat, porque orduan bai zeudela, beste enpresa ez zeuden espezializatzen zianak gran volumenak egiten. Zeuden enpresa gehiago txikiak egiten, porque orduan ez zeuden gaur egun ematen du gran volumen izan behar duzu bai edo bai. Kanperrak gaur egun pilo bat daude olako handiak, baina lehen garaietan zazponda 7-8 urte handiak ez zeuden hainbeste. Gehien bat ikusten zian Biano, Transporter, Traffic da horrelakoak. Eta nik zenuen, nola nerea egin un gran volumen bat, eta gustatzen zitzaiten zerotik hasi eta dena egin. Ez adaptatu inda dagoen gauz batea ulertzen. Orduan, hasi nun, eusin nun furgoneta, montatu nun, eta lagun batik geho saldu inion. Gero, bestatu ezin nun, da hola xertzin nintzen. Trebatzen. Bai, eta gero ez da hobeto. Bai, eta nola nire egiten. tailerrean egiten nuen lana, furgonetetik atatzen nun dirua, beti eusten dituen, erramintak. Erraminto behit diru eskole dute. Eta niz, venga, eusikoet, taladroa, eusikoet, beste erraminta hau, eta pixkanaka, materialak... Esan orduan, apostu batengatik eta... Gutxi gora bera dago ez ez. Inbertsio txiki, bai, eta gero gaur egun biziletan ibiltzen naiz bai, gustatzen daitelako, orduan nago, engantxuta bi rollo eta. Eta hasi nintzen, hori, furgoneta handiak eta montatzen hasi nintzenean, esan nuen, ja erabaki nun, neroko bikote zanak esan zian, edo lan bat edo bestea, que no te veo el pelo. Claro, es que ni 8 urte taierren pasatako furgonetan montatzen ebitzen izan. Zaletasuna da lana... Bai, eta dena batea, eta sartzen dituen 10.000 ordu, izan, ostia, igual ja erabaki hartuko eta enpresa montatuko. Eta nola horion bizin izan, gestoria bat bilatu nun, da gestoriko esan zen, bale, ados, autonomo bezala jarriko zea, baina izen komertzial bat behar dezu. Eta nola horioko mendia kukuarri izena duen, hola jarri nintzen begira, esan nuen, ya está, kukuarri gran volumenak egiten ditut, kukuarri gran volumen. Ezin diken nun ikus ez errez, no sé qué van, no sé qué camper, no sé qué furgo, izen horien nun nahi. Etzen nun hartaldeko beste ardi bat izan nahi, ez? Nahi nun? Eta gero gaina leheno komentatu zu pixka bat, valor diferentzial moduan ere, nik uste dut horrek ezberdintzen zaitula zeharo batez ere auge edo gorakadan daun merkatu honetan, dala zurekin kanperizatzeko aukeran hitzak daudela, hau da, utxetik, fabrikatik erositako katxarro bate kanperizatu dezakezulako, gerora ere dagoeneko kanperizatuak dauden furgonetak moldatu ditzakezuelako bezeroan beharretara, baina eske hirugarren aukera hori leheno komentatu duguna... Bai, hirugarren aukera hori nahi suertatu zitzaiten, ze ni nire garaien furgoneta montatzen hasi nintzenean inorketzian erakutsi ezer. Eta zein da hirugarren aukera hori? Eta hirugarren aukera da hori, guk bezeroari ematen diogu aukera guri erosteko materiala guztia, baina bera kanperizatzen du. Eta guk esplikatzen diogu paso a paso nola egin behar duen. Alegia, nik beti pentsatuet norbaitek furgoneta bat kanperizatzeko asmoa balima dauka beak, denbora balima dauka, egiteko tokia balima dauka, eta eskua pixkat balima dauka, zergatik ez diot lagunduko horri. Ze horrek ideia hori balima dauka, agian kanperizatzeko enpresa guztiak atea izten balima diote, hoiek joango dira, Leroy Merlinera, Briko Depotera, eta Tokioeta, denbora galduko dute pilo bat, zel niri gertatu zait. Bai, zuk euki dituzen buru haute guztiak bera euki. Hori, ni azkenean iten dena, erreztu lan hori. Ze nik burutik ez dizu ikenduko furgoneta zuk kanperizatzeko ideia. Ez dizu ikenduko. Zuk ideia hori madaukazu, aurrera, nik ingo zut lagundu. Eta nola laguntzen da? Dibidez, hau, interneten balima ditu 100 euro, nik eskatuko izkizut 120 euro honengatikan, baina hor daukazu informazio nola montatu. Eta nik bere garaian hori euki izan balima nun, izango zen la hostia. Baina nun izan, orduan nik ulertzen dut, atetik sartzen balima zait, adibidez, Simon nahi duela furgoneta bat kanperizatu, eta esatit, nik nahi egin, porque ilusioa daukat, porque jende askok ilusioa dauka egiteko berak, bere gustolat, hori, eta behar dut, norbait bultzada hori emateko, ostia, nola montatzen da hau? Porque bestela igua juten zea, Leroy Merlinera, esatatikan. Eroste dezu zerbait, baina igual ez dezu behar hori. Porque gero igual despegatuko zaizu temperatura gatik. Zure ustekiko jokatzen duzu. Nere esperientziakin, jendeak azkenean dirua aurrezten du. Porque bestela... Dirua eta denbora, azkenean. Denbora, bai, totalmente, bai, porque bestela daude, salduta daude. Topatzen dia antxe, Leroy Merlina, que tengo que comprar. Hau, tira fondo hauek. Eta erosizu, geroztizu balio. Berrizteo joan behar zara, area, denbora galtzen zu. Honea tortzen dianen, ni prestatzen dio, lista bat. Eta batez ere, ez prozesuak edo denborak ere ekonomizatu, ez? Claro, bai. Gizu prozesuetan hainbesteak atxinda gero, sotaka bai horrei ezagutzezu. Nik urte bete pasan ere furgoneta egiten, eta horioko
autopista azpiko zubi azpininun, porque euri ditu ibali mazu, bustinten itzali, me la dice la puta calle. Torun, claro, nintzen, hostias, oain jendea balima dago, ideia balima dauka bera kanperizatzeko bere furgoneta, banik ematen dizkiot errastazun horiek. Eta nire zait interesantea, eta beste kanperizadorek esan diate beti, joder, estás echando piedras a tu propio tejado, el que quiera furgo que te la encargue. Ba ez, Simone balima dauka ideia eta ilusioa beak egiteko, joder, nola ez dit lagunduko, porque nik ideia hori ez dizut kenduko. Zango zu, donde este paso, voy a buscar otro. Ja, zuk ateak izten badi maituzu beste baten gana joko ditu. Eta nahi bere garaiatan, enun aterik izan. Kanperizazio prozesua ez oain lantegian gaudela, ze fasetan edo nola egiten dugu? Gu hemen ikuste bali mazu, dauzkau, 3 zona pixkat diferentziatzen dianak. Orduan, daukau hemen pixkat, furgoneta etortzen dienean serietikan, etortzen dira txapa, osea, ezer gabe, eta gu gaina jende esaten dugu, albalima ekartzea ezer. Ningun extra. Osea, gu jarriko diogu jarri behar diko gauz guztia. Orduan, gu ja furgoneta sartzen da honeak, kasu honetan hau daukagu, mantxi bertan hasi berria daukagu, hau daukagu ja egurlanakin egiala pixkat erdizkaola, eta beste bat daukagu guztiz bukaguta. Orduan, aurreneko gauza egiten dioguna da kanpoko gauzak, klaraboiak, plaka solarrak, urantomak, depositoak, eta kanpotik handuan gauz guzti horiek. Gero egiten diogu instalazio elektriko guztia montatzen diogu, gero aislamentua, barrungo aislamentu guztia, lurra, barrungo sabaia dugu, tetxua jartzen diogu, eta ja horrekin ja egurlanakin hasten ja. Egurlanakin ititugu bi gauz desberdin. Bat da, bezeroak aukeratzen digu, katalogoan dauzkagun, 4 edo 5 tonalidade desberdinak, hori ja arostegitikan etortzen dira directamente ja aplakauta, daude igual 5 modelo desberdin, eta beste aukera da, nola hemen prensa bat daukagun, prensa hortan bezeroak aukeratzen du, lamina, HPL, hori da, porque guk egurra normala egosten dugu, hola biluzik, zer aplakatu gabe, eta han jartzen gara kabaieta batzukin, taleroa jarri, eta aplakatzen dugu. Espezifikoki, bezero bera nahi duen kolorea, hori da. Eta hartaka munduan egongo da, furgoneta berea bezalako inorrez dago. Orduan, ematen diogu, beste, bizkat konfiguratzeko aukera hori. Eta gero hori, behin egurlanakin hasten geanean, iten detena da, nik ja ordenagailuan ditut diseinu batzuk egina, eta kontrol numerikoko makinan moztutzen dut. Kontrol numerikoko makinan moztutzen denean, etortzen naiz ona. Eta hemen egiten ditugu moduloka montatu. Adibidez, frigorifikoko moduloa. Da, modulo guzti bat, eta hemen digan atatzen daia, kajoiakin, giakin, armairuko ateakin, frigorifikoaren guekuakin, entxufekin, da denakin. Hori ja, montauta atatzen da, urrengo moduloa zein da. Oeko arkoia, dena guztiz. Eta egin izan dut gainea, behin eduki genuen furgoneta batekin etzan iristen, konzesionariotik denbora desienta pasatzen, aurreatze aldea egin nuen hemen furgoneta hemen kanpo montatu genuen. Hori esan barrizun, zuk aldez aurretik baldin maituzu plano ezberdinak, baldin maituzu neurri guzti horiek, eta moduluka entolatzen baldin maituzu zure lana, gero azkenean da Tetrisa sortzea. Hori da, hori egiten dut. Orduan, nik hemen montatu izan duet, sukaldea, frigorifikoko kajoiak eta moduloa, eta logelako modula. Hori da, eskubialdea. Eta ezkerraldean daukagu logelako ezkerraldea, dutxa eta komedorea. Orduan, dena hemen montauta daukagunean, furgoneta iritsi zen eta aste beten montatu genuen furgoneta. Bueno, esan duzu zer den makina hau? Makina hau da, kontu numerikoko makina, eta router bat, honek egiten duena da, hor dauka fresatxo bat, erramintan, eta fresa giratzen du, eta guk hemen jartzen dugu tablero bat, eta ordenagailuan diseinua egiten dugunean, saiatzen geha alden alik eta aprobetxamentu gehien eukitzeko, tableruak basura botatzeko alden gutxina, azken hori da, dirua da ebe. Orduan, tableroa jartzen dugunean, hemen ikustitzu zulotxo hau edenak, hori da, tableroa mailari lotzen diogulako ez mugitzeko. Orduan, behin ja, hemen ordenagailuan, ikusiko dugu, nahi mazute, hemen ordenagailuan egiten du diseinua, orduan, kasu honetan ditugu hemen 6 tablero, nola moztuko genituzken, eta azkenean tablero bakoitzak fresa bakarra daukagu, baina egiten du igual zulo bat, egiten du igual kanpotik moztu, egiten ditu igual historiak atera, eta orduan, hau, makinan abiatzen dugu, eta makinan guk egin dugu gauz bakarra da tableroa bota, tableroaren zeroak bilatu, eta ja, pieza guztia moztuta atatzen dira. Eta gero hortikan atatzen dira ja, joango gintzake, montajeko maira. Moduluak montatzeko. Hemendik orduan, gero puzzlea montatzeko pieza guztiak honek ematizkizu. Hori, hemen diseinatu behar da horrena, nik ja, nola, furgoneta gehienak modelo bakarra nola egiten duten, ja gehien txunak baldin eta espadin badu bezeroak igual zerbait desberdina nahi, tokatzen dugu, baina orokorrean, beti berdin esaten da. Horren, hemendik anatatzen dugunean, aldatzen dena igual egur kolorea, edo, igual, oeran altuerak, eta hori aldatzen dira igual. Baina, hemendik anatatzen dugunean, egurrak imoztu. Makina horrek orduan ematizun aukera da, zuzenean hemendik horra bidea. Hori da, eta hor atatzen da, perfecto.
Perfecto, hemen atertzen dian egurrak, hemen dian atertzen dian piezak ez dira zuzena daude, ez dute imperfekziorik, ez duete astillatzen egurra, osea, atertzen perfecto. Vale. Goazen ikustera Bai. furgoneten prozesu guztia? Bai. Oan, hasi egarri den furgoneta honetara, eta furgoneta honetan daukagu, bai alurra montatu da daukagu, klalaboiak atea ditugu, preaislamentu bat egin diogu, ze azkenean dena guztiz aislatzen da gero beranduago. Orain dago ikuste ez dian pieza ja aislauta, eta adibidez hori ez dugu aislatu lehio badi joalako, eta bueno, orduan honekin egiten hemen urrenko pausa izango litzateke tetxua jarri, sabaia jarri, aldetik alde, eta ja egurrakin hasiko ginateke hemen. Orduan furgoneta etortzen da horrela. Eta tetxua adibidez egiteko, egitezu ere egur berakin, o zelan egiten duzu? Tetxua egiten dugu, aluminiozko plaka handi bat jartzen dugu aldetik alde, eta gehien bat konsistentzia eta reforzo gisa, eta gero jartzen dizkiogu lama batzuk bezala, egurrezkoak, gero ikusiko dugu bare bat furgonetetan bukauta nola dauden, nola gehitzen den, eta lezeko argiak integratzen ditugu lama horietan. Eta horrek ematen dio pixkat goxotasuna furgonetari barruko aldean, porque jartzea alima dezu aluminiozko plaka bat pixkat hotza da. Aluminio azkenean metala da, eta horrek azkenean kondentsatzen du desente. Orduan hori ebitatzearen egiten duguna da hori. Aluminiozko plaka bat jarri gainean, baina gazpitik Errefortzu gisa neukidezan, eta gero polit geratu da, eta xarma eukidezan furgonetak beste hori. Hori da, bai, tortin ja hemen jagoan ja, egurrakin hasiko ginateke. Osongi. Eta bigarren partea edo? Bai, urrengo parte izango litzateke hau ja egurranekin dago. Bale, orduan hemen, oanak gutxiko zuet, urrengo pausua, argia piztuko dugu, oandikan interruptorek eta jarri gaude. Orduan, fijatzea alima esate, furgoneta hortetikan honeat pasatzen gea, eta hemen ja daukagu, furgoneta tetxua jarrita, bere argikin dena, eta ja egurran sartuta hemen. Instalazio elektrikoa praktikamente bukauta daukagu. Lehenoko makinak egindako pieza horiek? Pieza horiek ja hemen montauta daude, hori da. Adibidez, hau izango litzateke komuneko moduloa, kanpon montatuta, eta sartzen dugu hemen. Hemen nago kabina dutxaren barruan noen. Orduan, hau irikitzen detenean, hemen digan etorriko zait komuna. Potia aterako litzateke. Edo jaso, hori da. Eta gero hemen lehioak, bezeroak lehio bana izun hemen izango dituke frigorifikoko moduloa, eta moduloa bere berdin. Hemengo figura hau denak eta hori denak makina gatatzen ditu. Eta komuna zelduko litzateke, onartean? Onaino, hemen, eta hori da komedorea dago. Vale. Hemen, montatuko genuke eserleku individual bat, biak giratzen dira, eta hemen zuzauden tokian komedora montatzen da, hori da. Egongela. Egongela, hori da, hor maia dago, eta hori, eta gero, hemen oran armairuak, hemen armairua doa, bai, eta hemen atziako parte honetan daukagu logela. Hemen faltako litzateke ere hemen falta sukaldeko moduloa, hemen hueko bat, olioak eta gauzak eta jasoteko tokitxo batekin, goran beste armairu bat, eta prozesu hori da, utxetik hasi, egurranakin hasi, eta gero ian alien batzuak utziko izuet furgoneta bat guztiz bukatuta. Eta hemen badugu ja, azkeneko emaitza izango litzateke. Hau da, furgoneta bukatuta. Furgoneta han ikusi zuen hortatik ja, ona pasatzen geha, hemen ja ditugu, bezeroak aukeratu ditugu funda batzuk, eserlekoak montatuta, hau da, izango nuke gure komedorea edo egoteko toki bat. Eta bai egia dela furgonetak motxago balima da, luzo balima da, hemen murrizten da asko distantzia. Ze L2 eta L2H2 540, 540, hau asko txikiagoa da. Eta nik beti ematen dut garrantzia handiagoa honi dutxari baino, ze azkenean dutxatzen zera momentu batean azkar eta jazta, baina hemen egoteko batezen neguan ere behar dezu tokia. Eta nik ematen dut igual garrantzia desente. Eta hemen hemen egiten diana da argiak montatu, mueble guzti ikusten ditugun bezala, hau da komedoreko altilloko moduloa, sukaldeko moduloa, frigorifikoko moduloa, kabina dutxa, eta montauta dagoenean egiten ditugu, probak eta egiten ditugu, eta bezeroari entregatzen diogu manual moduko bat, bere furgonetako argazkiekin, atal bakoitzan nola funtzionatzen den ikusteko. Eta furgoneta danak, ukentetan furgoneta guztiek dute litioko bateria, denak. Eta litioko bateria... Eta zer dela eta erabakizuen litioko bateria? Gaur egun litioko bateriakin daukazulako autonomia asko gehiago. Eta gero bai, litioko bateriakin daukazuna da, mobileko aplikazio baten bitartez, posible ez du kontrolatu zenbat energia gehitzen daizun, zenbaten joko konsumoa daukazun, edo adibidez, kanporatatzen balima dugu, eta eguzkia balima daukagu, eguzkitik zenbat energia jasotzen ari garen. Furgoneta hauek izaten dituzte 3 energia iturri. Bat da eguzkia, bestea da gure motorra, eta bestea da kanpoko kablea, 220ko entxufeko kable hori, kanpin baten edo garajien baten konektatzeko aukera izateko. Orduan,
gestio hori dena egiteko, gaur egun litioko bateriak Bluetootha da makite, eta mobileko aplikazio baten bitartez sartzen gera bateriaren barrura. Eta furgoneta hontan adibidez, dituen ezaugarri guztietatik, zeintzuk kontsumitzen dute elektrizidadea da, zeintzuk gasa o zelan kudeatzen duzu hemen energia iturri horiek? Hemen, sukaldea bakarrik handoa gasakin, ze ematen dugu 3 kiloko bombonatxo urdin hori, kanpingaseko tipiko hori, sukaldearentzako bakarrik. Beste gainontzeko guztia elektrikoa da. Hemen adibidez, kalefazioa gasoilak indijoa, motorreko kombustiblea erabiltzen du, eta gero ura berotzeko boilerra eta gainontzeko guztiak elektrikoa dira. Gu montatzen dugu elektrikoak, ze litioko bateria potente bat dauka, 200 amperoko bat jartzen dugu modo basiko batean, opzional bat izan gabe, 200 batioko plakasolo bat jartzen diogu, eta gainontzeko karradore guztiak 30 amperiotakoa dira. Orduan, energia nahikoa daukagu. Eta hemen, suposatzen dut, 12 batiotan egoteaz aparte, voltiotan egoteaz aparte, 220 ere... Daukagu, inversore bat daukagu, hori da inversoreko mandua, hori piztutzen digunean, inversorea martxan hasiko litzateke, eta daukagu 2000 batioko, onda purako 2000 batioko inversore bat. Eta horrekin egiten duguna, hemengo entxufetan, 220 izan, eta hauek USB-aketan funtzionatzen dugu, eta dena... Hemen energia nik importantzia handia ematen diot. Eta ze onura ditu adibidez, komentatu duzu hozkailuak adibidez funtzionatzeula elektrizidadearekin, gasakin funtzionatu ordez. Ze ezberdintasun daude erabilera hortan? Guretzako batez ere elektrikoa diena bakarrikan kompresora bat emate dute. Eta kompresorekin egiten dutezuna da energia, bateritik atatzen energia bakarrikan konsumitzen du, 4-5 amperio konsumitzen ditu hozkailuak, eta horrekin ez du fallatzen, ze oso funtzionamentu oso simplea da. Oan, gasakin edo tribalenteak dianak autokaran ematen dituzte tribalenteak. Horrek esan nahi du, funtzionatu dut 12, 220 edo gasakin. Ze gertatzen da, zu juten limatzea igual, beste herrialde batera, gasaren bokillak eta ezberdina dira, eta pixka salduta zaude. Gu hemen, 12 voltio sartzen dizkiozu eta funtzionatuko du beti. Eta alde horretatik, gasa azkarragoa da, baina beti arriskutsuagoa da ere, izan behar dituzu instalazioa beti ondo mantenduta, urtean behin egin behar zaio mantenimentua gasari, elektrikoari ez dioz errein behar, netzako garbiagoa da. Funtsezko urrats guztiak ez edo, oinarritik elektrizidade instalazio txukun bat egin baldin baduzu, gerora asetua duzu. Eta ez dezu izan behar gainean denbora guztien edo, igual gasa konsumitu zait eta gasa gabe gaitu naiz, hemen energia gabe gaitzea zaila da gaur egun. Eta gehitzen hori mazea, erroisa daukazu, motor arrankatzen dut, listo. Zazen dut azkenean ez daukazu. Horazteko parte honetan, ze gauza topatzen ditugu furgonetan? Bueno, hemen hau izaten da gehiena modifikatzen den zona. Ze azkenean gainontzeko guztia, erdena esaten bezala sodaka bai horrei, dena dago ja diseinauta, furgoneta guzti berdina izaten dira, baina hemen logelan posible da ohe bat bajua jarri, literak jarri, ohea kasu honetan bezala altuago jarri, ze bezeroak nahi du hemen biziketa eraman, eta hau da bandeja bat, honi ematen digunean, kanpora atatzen dugu, eta berak hemen bizileta jartzen ditu, oda ekipajea nahi zuen guztia, eta hemen dikan gero ja, honi ematen dugu, eta hau jasotzen dugu. Eta gero, hemen kasu honetan berak biziketak ematen ditu, horretik handauka ohea altuera honetaraino. Kasu honetan, nola aurrak dituzten, behar dute bigarren goe bat. Orduan, aukera bezala eman genion, dengoran ohe elebable bat jarri, tetxo elebable jarri goiko partean, eta orduan, posible lehima dute, bareja bakarrian joan, hemen egitun dulo, edo bestelan lehen dute, hau fikatzen hori desmontatu dugu minutu batean, eta egiten du dena ezkerralde ontara pasa, eta hau dena libre gehitzeko. Baina sarrera hemendik handuzu? Libre gehitzen da, egunen batean eman dituzu, traste volumen oso batzuk, koltsoi bat zuera manen etxean izakit, igual hemen tokia daukazu. Edozein mudantzeiteko. Hemen tokia daukazu, eta orduan horrela egiten dugu. Eta gero askotan ere, gertatzaigu, normalean aurra dituzenak eta literak nahi bali dituzte, ja, da pixkat komplikatu ez da, baina egin behar dana da, lekua murrizten da pilo bat. Azkenean, beko ea beraino jetxi behar dezu, urrengo ea hemen dago, distantziak kontuan eduki behar dira, bestela kobazulu batean zaudela ematen du, ulertzen? H2 altuera duten horietan, beste behin egin genuen H3 bat, hortan bai baduzula tarte gehiago. Hor bai gehitzen dela tarte gehiago. Eta apur bat estutu. Goiko partean estututen da desente, baina bai egia dela, askotan igual, bezeroak esaten digu, eske H3 bat, gero ja baldarragoa da bideiatzeko. Zuaitzekin kontutan egin behar duzu, gero haizeari erresistentzia egiten dio ere bai, baina, printzipioz, guk modelo dauden bitartean berdintzaigu. L2, L3, L4, H1, H2, H3 hori berdintzaigu.
Baina bai egia dela, azkenean, hau izaten da gehiena modifikatzen den zona. Bai, porque hogeak altuera desbina ditu eta hori. Eta honek adibidez, hemen ze baitu, konpartimentuak gauzak honek ditu uran depositoa sartu dugu hemen aldontan, hemen daukagu. Vale, oza, gurpilan paso guztia da. Bai, hau dena, 120 litroko depositoa urgarbien depositoa daukagu, hemen daukagu ura eta baso espansorea, dutxa, kanpoko dutxa, hemen daukagu almazenamentu bat eta diogu, hemen gainen ikusten ditugun zulotxo horiek dira koltsoiak arnasteko, ze gorputzak beti humedadia ematen du. Orduan, espalime duzu arnasketa zona hauek egiten, kondensatu egiten da. Bai, eta koltsoak jo azkenean usteldu egiten da. Eta horren egiten diogu hori beti ventilatzeko. Eta gero hemen, figatzen bali maztea, ohea montatzen da segitu amaitu. Hau, hemengo tablero honekin. Eutxiko izkizut nik hauek. Bai. Claro, somierra hau... Hau somierra hau da, artesano honek mentatzen dut. Somierra, hola dijoa, hemen tope egiten du. Eta honekin, hau, egiten dugu horrela. Eta dagoeneko badugu... Ohea montatuta dago, hori da. Kasu honetan, dezetan nahi zuen hor leio bat, eta gero hori, hemen goiko partu honetan daukan armairuak, kaleako argiak, garajeko argiak, eta hau dena da almazenamentua, ezkerralde guztia almazenamentua. Litera danean, montatzen dugu uran depositoak ezkerralde honetan. Eta uran depositoak normalean... Zer dela eta egiten da hori? Gehien bat ezkerraldean egiten dut, ze dutxa ere bai hor dago, eta mangerak ez ibiltzeko aldetikan bestela, hemen mangera pasatzen dira aldetik bestela, sukaldearako behar dugulako, baina ezkerralde hontan nola komunean daukagun potia eta potia jasotzen den hartzeko arkoian, eta dutxakara potia etortzen denean, orduan aprobetxatzen dugu potiek ematen dugun zabalera, deposituak ere zabalera bereinek izateko. Hartaka, arkoiaren ezkerralde hau dena liso gehitzen da. Eta hau hemen posible dugu almazenamentua sartu dena guztiz. Baina kasu honetan, ikusi genuen, behak nahi zuna garajean almazenamentu desente, horretik esatu genuen uren depositoa eskubialde honetan. Suposatzen dut nik azkenean... Netzako retoa da, Zuk ere badituzula, zure erritmoak, prozesuak lehen komentatu bezala, markatuak, baina automatizazio prozesu horietan ere ukiko dituzula zure burua uneko berreunean... Denbora guzti nahu bueltaka. Ez, nola hobetu, nola xehetu, hau txukundu, hau aldatu... Ni beti izan dut, ni ohera sartzen nahi zenean, dakat botoi bat bezala, deskonetatzet 100%, baina minutu batean lonago, eta hurrengo goizen arrankatzen motu bat bezala, gauer arte. Baina gauian deskonetatzet pilo bat. Eta nik uste horretik, horren nekadut eta horren mentalki saturaute iristen naiz, deskonetatzetela pilo bat. Eta gero hurrengo gunen berri izenago, eta askotan pasaz izentet, eta kanperizatzen egitzen jende asko berdinak igorazatit, Cuando te bloqueas, cierra la puerta y vete. Hori horla da. Claro, arazoak sortzen diren ideia berekin ez dira arazoak konponduko. Bai, blokeatze balimazea gauzak ez diateatzen. Berezu, ati itxi, jun, lagunekin, mendira, nahi zuna, eta horrengo gunean, 5 minutun soluzio bat egizu. Horrela da, porque hemen saturatzea erresa da, Porque gauza asko dituzu, eta gaina ni bakarrik egiten lana, imaginatu dena bakarrik. Eta da, hau, geho, ofizinako lana, geho, bezerokin gehitu, geho, reparazioakein, pediduakein. Baina neske nahi... Automonoen mundua. Nahi gustatzen zait, pilo gustatzen lan hau egiten. Zaki, ez dakit, azkenean. Eta guztuan hau, jendeak bai feedback ona jasotzen dut, beti saiatzen naiz aldan mugun gauzak txukun iten, beti ez da lortzen, askotan igual pertsona gea eta hanka sartzen dugu, baina ni generalien mentzat guztuan hau. Primeran, haizu, mil esker, bendera, zure denboragatik. Zure, Simon. Eta eskerrik asko. Emango jogu jartzuna alako proiektuei, pena merezi baitute. Ni hemen nago naiz, bai. Arki.